Kaixo, egunon, denoi, ongi etorriak musika gelara. Ni Piedad naiz, musikako 2 irakasletako bat. Eta nik Karen beste irakaslea. Orain, laburbilduz saiatuko gera musikako gaia lantzen dugun guztia azaltzen. Kaixo, June eta Xabarria. Eta oina zanduko izeu musikan zeitzen dut. Lehenengo mailan 2 ordu egiten ditugu asten, eta bigarren mailan ordu aldakarrik egiten den musika. Baita jende zati teoriko bat, egiten lantzen ditugula soinua, orkesta, dantza eta euskal musika. Eta baita euskal musika komunikabideetan lantzen ditugu. Eta baita zati praktiko bat daukagu, lantzen dugula, gehiago lantzen dugula. Zati praktikon, aurten koronavirusa dela eta ezin izan duguin, baina 4 tresna erabiltzen ditugu. Txirula, harmonika, bateria eta perkusioa. Baita lantzen ditugu musikoskopia dela orkestako zuzenarik bezala, eta baita gorputz perkusioa. Orain koronavirusa dela eta hau asko lantzen den, eta aki pasatzen den. Lehengo gaia musikala lantzen dugu, baina beste gauza asko baita. Baliabide digitalak askotan erabiltzen dugu, grabazio egiteko, muntaiak egiteko, iragarkiak sortzeko, informazioa batzeko eta abar. Helburu nagusitako bat da kultura musikala sakontza eta orokorren eta hortako historian zehar garrantzitsuak izan dien abestik edo taldek entzun eta ikasiken ditugu. Efemeride musikalak komentatzen ditugu eta notizi musikalei erreferatzen ditugu. Hainbat baliabide digitalak erabiltzen ditugu, adibidez Geniali, presentazioak eta itxeko dela, Kahoot, Google Imprimakiak eta YouTube. Musikalik eta gehien gozatzea nahi dugu, porque bizitza musika gabe ez dugu ulertzen.